Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaurkoan beste behin Leitzera etorriga Jeiki abesbatzako kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen bakontatzeko. Goazan! Gaurko soinu eta doinu saioan Leitzera etorriga Jeiki abesbatzako kidekin elkartzeko. 70. hamarkadan hasi zien abesbatza bezala biltzen eta aldaketa mordoixka bat izan dituen arren, oraindike kontzertuk eman eta ensaiatzen segitzen du. Abesbatzak izena do Leitzako Jeiki abesbatza. Jeiki abesbatza. Bere garaien Jeiki bakarra izan zen, eta horretzen izaina estatutuatan joan ginenen registratzea jarri zuen Jeiki, koral arriba. Orduntzen, garai hartako 1980 urte nola, eta nola jarri zuen Jeiki abesbatza jarri garren koral arriba. Koral arriba. Bai. Eta hori bai, sortu zen 1984 urten, eta orduan izan duzien, bere garaien horren aurretik izan zen Leitzen beste koru bat, Agrupación Coral de Leiza. Eta, harrek bukatu zunen bere bilbidea, handik urte batzuta ez dakitzen bat, jende ez berak, baina bai batzuk aurretik zeudenak, bultzatu zuten, tarten eta bultzatzaile printzipala eta gehiena bultzatu zuna Florentzio Irurtea, Pontxito, gure zuzendari jauna, urte askotan, eta harren ingurun jende asko, eta orduan ere sartu ginen
jende gazte, ordun gazte ginenak, gaur egun hain gaztek ez ganak, eta batzukan sartu ginen. Eta, bueno, helburua izan zen, abestea, eta abestea gustatzen zitzaion, konkretuki, ez zer, orduan asko murgiltzen zen, elizkizun ingurutan, bateko pestak ziela, besteko eguerrik, besteko entierron bat, besteko ez dakiz zer, hor bai, baina baita ere, kontzertuk eta bertan itentzien, eta atarira ere, atatzen ginen, urtero, adibidez, olentzeroatan, urtero atatzen ginen, orduan olentzeroakin jira itentzen herri uzin zehar, eta olentzeroatan ere atatzen ginen kanpora, eta hori oindela gutxira arte mantendu zen, gero beste abesbatza batek eintzun, lehitzen bi abesbatz izan duzielako, asketa abesbatzak, eta orduan apeza zen Juan Bautistarekin ateratzen ziren, orduan ere egiten zen. Jakinda hasi zineten, kantatzen jakinda zerbait jakinda hasi zineten talden, edo bertan ikasi zinuen, edo azkenen denetatik ongo da igual, baina... Bakarra ginuna zen zuzendari ark musika askozekina, tarten bateon batek zeo zer solfeo bat, eta gaineko guzik, korukidek, korun kantatzen zielako ordura arte ere, eta ni hori zen ez nire atxunakin, eta nire atxekin, eta meza batzuk eta kantatzen ziela, eta afizioa hortatik, baina ez solfeoa eta musike genekielako, baizik nola, eta orduan ikasten ginuna izaten zen apelo, esan nahi dut, hartu, batzutan orduan oainiken zintek ez zeuden, eta ensaioan bertan ikasten ginun, eta eman da eman, eta gaur egun oainiken ere, esan nahi dut, itien dela hori. Bada zea bat, oso episodio bat, gertatu zitzeguna izan zela, 1982 urten, orduan zen Espainiko munduko futbol txapelketa jokatzen zela, eta eskatu ziguten eta esan ziguten jakantatuko ginen Gaiarren, ekaineko 30 ustet zela, jakantatuko ginen rematxa, orduan gaur berez herriberakoa, Tudelakoa, eta kanta batzuk bera presente zeuala, eta koru ezberdinetari eman zezkion kanta batzuk. Eta gu orduan oso ongi gebiltzen kantatzen, eta eman zezkion rematxan zailenak. Eta haik kantatu ginen zen, eta futbola ez ginen ikusten batean, ensaioa. Eta bukatu ginen nuen, eta orduan enkargatu ziuten Javier Bello Portuk, ja kantatuko ginen uztailek 31an, Loiolako Basilikan, la misa, la petit de Rossini. Orduet eta piko irauten zuna. Solfeoa zekin bakarra, esatizatena, Pontxitok, apeza batek, Juan Miguel Sagasetak zekina, eta deus gutxi gehiago. Da orduan, zinteri eman da, ordu terdiko meza bat, uztaileko 31an abestu ginen. Latzak, ensaio mordoizko bat eskatuko zituen? Egunero ensaiatzen, da esatizu, futbolez ginen bat ikusi. Ona, bai. Eta gero teknikare bai ensaiatuko guztu pentsatzen, ez da, igual ematen do koru batera ibatea, edo, ez da, ni pentsaten aizelako mundu hontan oso aditu behintzat, igual kanpotik ikustea ematen do joan da abestu bakarra ikezuela, baina pentsatzen dut dengo dela kantuko teknika ezberdinek eta ikasiko dituzuela, ez da? Bueno, prinsipioz esateizu, zeinek kantatu, hauts batzuk izan ditzezke, edo esaten dena belarri batzuk, oso zaila iten zaiona, edo ikastea hori, orduan zaila da. Baina belarri fine baldin baduzo eta gogoa baldin baduzo, beti ikasten da. Ikasi esan nahi dut, nola emititu, nola hain behar duzon, moldatu behar duzo beste erekiko, zuk ezin duzu zure hain. Koru baten gu gaur egun eta orduan ere beti 100 persona inguru baldin bagaude, ezin duzu zure hain behar duzu, besten ondoan, eta gaina, adostu eta batzutan, konpaginatu ere bai, batzutan izaten die igual, ahots ezberdinetan, sopranoakin, o tenorekin, o lo que sea, eta nola bateko dialogo batzuk, ezta? Eta hori orduan, behar da, eta orduan batzutan, ez da erresa. Hombre, batzuk berrik sartu izan duenak, eta jode, ja kantatzen ditugun, demagun, ez, Salvadorren eriotzean, eta bale, oso, Salvadorren zen kantatuko, baina nola nahi duzu, tabernan kantatzen du modu, edo lau ahotsetara eta orduan, eta nola da, eta orduan, zure ahotsan, zuk baldin badakizu melodie, eta gero
laguntza inbehar baldin baduzu, esaten zorre, dios, hau ez berdin, Eta orduan egokitu inbehar duzu. Eta batzutan, zailenak igual batzutan horiek izaten die, zuk baduzu hartue melodi bat, eta gero egokitzeko berrira esazu. Hau ez da nire kanta, baina bai, kanta hori da, baina beste modu batera. Eta gaur egun zemak kide zatea gutxi hora bera? 40 laun, gaur egun. 40 laun gaude, eta bai, momentu puntual batzutan igual izan dua 44, 43, 39, baina esatizat, beti 40 ingurun, eta gaur egun 40 laun gaude. Bai. Eta adintarte ezberdinek izango die seguraskira? Barkatu? Adintarte ezberdinek ere izango die? Adintarten ezberdinek, gertatzen dena, adine guretzat izan du dela eta dela nolabaiteko erronka txobat, zehatiken bai aigala nolabaiteko korue zartzen. Eta gehien bat gizonan arten, gizonak gutxigo gaude, eren bat gaude, korutik 13 gaude eta gainekoak 26, 27, eta gizonan aldetik gabiltze justu, antxa, eta bai gizonatan, eta eskerrak batzuk berriz sartu dena, pino adine goruntz doala. Eta berriz emakumetan, asko ze bariatu bada, jende gaztegoa da. Eta alde hortatik, karo, oso zaila da. Hori da arazo bat, ez gugan bakarra, baiziken orokorren. Esan nahi dut orokorren, hasten ga ez koru txikitan herritan, hori normala dela, baino adibidez, lehengunen ondu zen hemen gurekin Igor Ijurra Orfeoiako zuzendari, eta esaten du, problema daukeala beraiek ere, jende berri esartzeko eta gehien bat gizonak. Mira. Bai. Ematen hor pixko bat lotxatugoa gaudela edo moztu? Bai, baina gauz gehienetan, osea gizonak gaur egun bai abesten, bai dantzan, eta gauzoitan askoze gutxigo muitzen ga gizonak, gizonezkoak, emakumezkoak baino, bai, egia da. Esanguratxo da, bai? Bai. Eta entzaiatzeko eta kontzertutarako eta nola antolatzen zatea, ez dakit baduzuen antolatzen guk jaia beti, ez beti, baina guk izan duzen zera batzuk gutxigo abesten genuena, baina bain dela 20 urtetik onontza, dauku astero bi ensaio, ordu terdikoak, bi ensaio, eta gero bai itxeula, udan, uztail eta guztue deskantzu bat, hor gelditzen ga, eta horrek suposatzen do, jende kultura mundu hortan nolabait asko muitzen gala, esan nahi dut, ez beti berroiek, baina 30-tik gora gehienetan, asten 3 ordu biderkatzen baldin baditugu, zenbat ordu sartzetun, kultura ingurun egiten dunak eta hola, ordu asko die, eta bueno, rato oso onak pasatzen ditugu, batzutan estu aldietzuk bai, ez gala jatzen, ez dakit zer, baina oso rato onak, eta bai izan behar dotena, eta esaten dutena beti, adibidez lehitzen ensaiatu alizateko, beti lehitzeko udalak utzi izan du digula lekue ensaiatzeko, bai argie, kalefazioa eta behar denak ematen dazkiola, eta hori asko eskertu beharreko zera da, zeratiken 50 urteetan, aurten 50 urte egin ditula, beti leku bat eukitzeko ensaiatzeko, opari bat. Arazorik gabe gaina, ez? Bai, inongo arazorik ez. Eskertzen da hori. Bai, asko. Eta repertorioa zeiken duzu, nola aukeratzen duzu repertorioa, ez dakit abesti berezik zuen? Repertorioa, 50 urteetan oso zabala izan da, hartutu kantak 10. mendetik hasi, da gaur eguneraino, fase horietan asko. Egie da, azkeneko urteotan, gehiago edo baita ere inditugula, bertako esan nahi dute Euskal Herriko kantak eta kontemporaneoak asko egiten ditugu. Eta nola aukeratzen den? Segun. Batzutan normalen bai egiten dela, eta hoik beti zuzendarik aukeratzen ditu, ez baldin bada obra puntual bat egiten dela osoa, esaten daizu, halako bi pieza ez dakit noizkoak, hemengoak, bat klasikoa, bestek modernoa, bestek nahasten ditugu, zati bat egiten dugu lehenengo zati bat modu ontakoa, bigarrena beste ontakoa, eta diferentea. Gero bai, inditugula guk kontzertu batzuk, nola bai zerteko potoloak, eta izan du die organoak inden ditugunak, azkeneko 2 urteetan,
eta guain 50. urtera murgilduta, aurretik prestatzen hasi ginen, inginun foren rekiema, eta moen dela hilabete bat, hementxe bertan kantatu ginen, orkesta batekin, beste koru batekin, eta gu, eta izan duzen arrakasta handikoa, ja berez baginen eszenarioan nola bat izateko elizen inginen, eta eszenarioan edo hor jarrita 88 laun ari ginen batzuk kantatzen beste batzuk jotzen, eta ikusle pile bat 200 inguru bildu ziren, eta guretzat izan duzen opari potolo bat. Eta orduan, esatzen badia obra batzuk, olakoak, betetzen dizula, ordu bat, eta bere garaien ere inginen, Mozarren rekiema ere, kantatu ginen baten orkestakin oin dela 15 urte hola, eta gero errepikatu ginen oin dela 10 urte berriz zeakin, organoakin eta bertako solistekin, eta hola. Eta, bueno, izan ditugu potolak, oso, adibidez, ordu beteko monografikoak ziren, ezta? Horretzen hartzen baizuken, eta horrek ematen zigun, eta noiz baitin izan du, ordu beteko osoa, eta urte bat osoa ere prestatzen baita. Garbi dago, denetarik egiten zateala, eta geldik ez zateala egon behintzat. Ez, eta gero, esan beharra dauket, eta niretzat oso garrantzitsua izan da, oso zuzendaritzan oso establek izan dugala, ez dakit edo gustora zeudelako edo, pentsatez gustora zeudela ere, eta adibidez Pontxito duzen 39 urte, 39 urte gurekin utxikin gabe, eta gero duzen Nekane Pinuela gurekin, beste 11 urte, eta, bueno, bukatu zen, un año, eta egia da, berakin inginula konzertu bat urrik 28, inginun azkeneko konzertu berakin, lanbeta zen, peruarrin inginun, eta handik 600 zuzendari berrikin ensaiatzen egin. Mira. Ez zatek bate geldikion, ez da aste bate. Ez da aste bat ere ginen gelditu, eta udalako hilabete bitxek, eta listo. Eta, bueno, bera Binaixa Garzia da, berez Hernaniarra, eta, bueno, aste artero eta hostielero hemen txeuten dena, eta gurekin saiatzen. Oso, ongi, eta entzule badago, azkenen repertorio zabala izan duzu, eta badago abesti bat edo abesti mota bat entzulek gehien erantzuten dona, edo ikusten dena nabari gehien gustatzen zaiona? Ez que, betu, badie, adibidez, gaur egungo kantak, eta ez dakit, lautelatu gainean, adibidez, ez? Edo Kentzazpina, eta gero beste batzuk, itxasoari begira, eta, bueno, horlakoak, jende gaztentzat, normala den bezala, gehi entzuena dauke, eta hurbiletzen dena. Errexagoa zaio, ez? Baina, lehengo asten, lehengo hilabeten inginuna, foren rekiema bat, orkesta batekin daula, 200 personak antzien denetatik, eta urrengo unen zen, jende guzien, baina zertzen hori, baina ze izan du da hori, baina ez jende adintzuk eta, ez dut esan behar, errekin bate lizkoia denik, baina jende lizkoia bazen orduan, eta oso emozionatu ez egoan. Eta jende gaztea ere, baina gaztea oso gaztea, etorri ziela bere amonakin, bere aionakin, 15 urteko umek eta olatzez, baina ze gozada, esan nahi dut, segun zer eskaintzen dozon, gauzek normalen, ongi egiten dienen, erantzuna ona izaten. Eta egia da, niretzat, eta nik 50 urte daramat, eta niretzat, eta ematek esan den dit, oizetz, baina niretzat konzertuiko berena izan zen azkenekoa. Niretzat, izan zen oso emotiboa gauz askongatik, 50 urte baina gero olako isiltasune, olako atentzioa, olako, oso politia zen. Magia hori ez, gauze asko, askotan azaltzeko gairez gan gauze hori ez? Esan dozon hitze hori, nik uste baiezka sortan izan duzela lako magia pixka bat sortu zen bai. Nik gustatzen zait adibidez hori ez, azaltzeko gai etzanen. Azaltzeko hitzek guztiz topatzen ez dikezonen hor zerratxe politika sortu dela. Eta zuretzako, badaukazo repertorioko abestin bat zuretzako kutxune dena? Begira, bat badauku datorren hilabeten kantatu, maiatzak 4 kantatu erduna da, Josu Elberdinena, etzat atzatzen oain kanta, baina hori oso politia, Josu Elberdinena da, eta da hemen lehitzeko Mikel Maixu, Mikel Ilarregi Elberdin, horren lehenguzu propioana da,
kanta, eta izarrederrak da abesti, eta niri da gehienetakoa gustatzen zaitena. Baina, bueno, gero beste esan dizuten potoloik asko betetzen da. Eta ze badauke berezitasunik leitzeko abesbatzak, ez dakit filosofia aldetik, jarrera aldetik, soinu aldetik? Begira, bai bere garaien, eta nik uste horreri mantendu izan dugula izan dela, klasikoan oso ongi moldatu izan ga. Eta oain, guk zailtasun bat gaur egun, eta da, jende gazte hori falta zaigula eta orduan kanta berriok eta ritmo hantikoak gehiago kostatzen zaigula. Eta orduan, igual klasikoetan hobekio murgildu izan duga oain arte, baina oain berriro zuzendari berri eta gazteakin eta hola, pentsatzen dut, beste martxatxo bat hartuko gula. Egia da gaur egun, berailatu denen, nola batxeko aurtengo urtea ginun programatue. Programatue ginun, zatiken 50. urte horren honetan, dauzku 4 ekitaldi potolo, bat izan zela inginuna Foren Rekiema, datorren hilebeten dauku beste bat heldu dela Iruñeko Orfeoia. Beraiekin kantatu behar ditugu 4 abesti, beraiekin elkarrekin, eta hortaz gain, badauku beste berritasun handi bat, egun hortako, eta dela gure enkarguz, inginun sugerentzi bat izan duzela Igor Ijurrana, kanta berri bat, David Azurtzakin induna, eta estrenoa izanen da, egun hortan, 8 minutu terdi irauten duna, eta da harriari buruz, eta izanen da lagundue pianoakin eta harrizko txalapartakin. Orduan, izanen da nola bateko estreno mundial. Eta gero baita ere dauku ekainek oita ez 15-erako, ekainek 15-en inbehau plazan beste emanaldi potolo bat, izanen dela Lesakako bandakin, gu, Jiki Abesbatza, Leitzeko txistularik, Leitzeko dantzarik, bersolarik, gigantek eta kabezuduak, eta gaiteroak, eta trikitilarik ere. Orduan hori izanen da ekainek 15-en plazan, espero egueldi hor nahitea, egunek aproposak eta luzek badi hortako, eta gero ja azkenekoa edo 4. kontzertu potoloa izanen da iraileko 8 etorriko dela Iruñeko Ganbara Abesbatza, Koralde Kamara. Eta hoik ere, eman ziuten hitze, aspaldidan ikasi ginen, pixkoat beraiekin, denakin, hitzeiten hau dena osatu alizateko, eta egia da jenderi esaten diozunen zer antolatu, ez nola da, hori, posible hori dena lortzea urte baterako eta zerbait ongi inizaneu hori lortu alizateko, ez da. Bai, eta esan behar, azkenen 50. urte nahi mezitako ospakizun ere bai eman behar dizuela, esan mezitakoan maileko ospakizun ez da? Bai, nik uste bai ez, eta lehenbizikoak bezain ongi atatzen baldien bestek, ona, segura. Eta, kanpora ateratzeko aukera ere eman dizue abesbatzak? Bai, gu kanpoan abestu izan dugu, atzerrian ere, esan nahi dut, batetik. Joan den mendeko 79. urten, Gea de los Caballerosen, konkurso baten, irabazi ginen lehenengo saria. Eta gero beste 2 urtetan, Tolosako lehiaketan ere ondu ginen, 80. urte inguru, 81, 82 inguru hortan abestu ginen, eta premio bat ere lortu ginen. Eta gero, 81. urten, joan ginen Aretzora kantatzea, Aretzo, Italin. Italira joan ginen... Aretzo ematen duna, parroa egoaren daula ez? Baina Italin dagoana, Aretzo. Eta nire kantatu ginen, eta orduan viajeik aprobetxatzen ginen zen, da behinan ginela, ondu ginen Florentzin, ondu ginen Erroman, ikusi ginen, Erroma 2 edo 3 ginen zen, Vatikanoa, inguruko guzik, osongi. Eta gero, 83. urten, joan ginen Langolenera, Langolen Galeseko herri bata, han konkurso bat ere egiten da, han ere parte hartu ginen, eta ez ginen lortu premia handirik, baina oso han ere kantatu ginen, abestu ginen, eta ongi, eta pena bat izateu, han abestu ginen kanta bat, zela el zapateo de Sarasate. Zapateo, izan duzen, han kantatu eta gehiago ez ginen kantatu.
Zeratik, orduan izan zen, nolabaiteko etenaldi bat o geldialdi bat eduki ginen korun, eta ez ginen utzi inoiz kantatzeari buruz, baina orduan bai utzi ginula kanporata ateatzeko, baina legunen ondu nintzen repasatzen pixkoat zenbat lekuten onduan kantatzen, eta atera zitzaizkien 55 leku diferente. Tarten Madrile ere bai, esan dizut, kanpoan egiten zen Aretzo, Madrilen, Bilbon, Donostin, Iruñen lehen esan dizuten bezala, Tolosan, hemen ingurutan bai. Eta oso politi izan zen ere, oain 2 urte inginuna Txilidalekun. Txilidalekula inginun, pandemia aurretik, deitu ginun, eta izu, olata, igual zerbait ineu, baina ez dakit, eta noiz, ez gero pandemia jatu zen, eta geldialdia. Eta ondoren berriro berreskuratu ginen hori elkarrizketa hori, eta venga, itzazu eta hola. Eta proposatu genion itea, diferente bat, leku baten inberren dena, zaitik ez du iten eskultura ezberdinetan, halako eskulturan, kanta bat, beste eskulturan, beste bat. Eta orduan ikusi ginen, beragiek zer esan nahi ez zeuken, hori zuzendarik intzun nekanek, zer esan nahi ez zeuken eskultura hark, eta eskultura harren lotura zeuken kanta bat, egokitzen ginen arreri. Eta lehitzetik, orduan antolatu ginen zen, eta 2 autobus joan ginen ikustea. Plazer bat izan zen, zeratik hasteko jende askok ez ginen, nitarten izautzen Txilidaleku izautu ginen, eta gainea, Jaiki Abesbatzak abesten, eta gainea tokatu zen, Miron erakusketa bat zegoela, eta izan duzen plazer bat, hori ere oso gustagarri izan zen. Arte modalidade pile bat elkartu ziren antxe, Txilidalekun. Eta gainea, esan dizuten, 50 piko leku ezberdinetan, eta lehitzen bertan, 15 leku ezberdinetan ere kantatu dugu. Marka da. Bai, leku ezberdinetan, Peruarri. Txistulari bakarra irabazten zaituen ikuste. Lehitzeko txistulari bakarra irabazten zaituen, beste inorek. Hoi Katarin gehiago, baina bai, guk lehitzen leku ezberdin askotan. 2 tabernatan ere ginen zen 2 kontzertu. Elizatarin bai, nezbaitin izan ginen, Udaletxen, Karrapen, Plazane bai, ez? Plazane bai? Bai, Plazane bai, eta gero Labaderoan bai, Labaderoan ginen, eta Hitzaietan bai. Hitzaietan izan zen oso politen. Hitzaietan oso akustika honak ginen. Hitzaietan? Bai, oso leku joan ginen, nekanetan ikusteat, aizu hemen leku baten itxeko eta joan ginen da probatzen hasi, bino ze akustika dauke, bino ze ona o txarra da, ona, bino apuntatu hemen txeta, jarri ginen, eta antxe jarri ginen, eta egia da oso akustika hona eta izan duzen goiz bat hola freskoa eta hola eta egoldi honakin oso politi izan zen. Eta zen esango zinuke dela Abesbatzak ekarri dizon edo eman dizon gauz politiketako bat edo polikenetako bat? Neri gauz asko dazkit, ematxen maiz dazkit, eta gauz asko, lotura asko, emotiboak bai, nire adibidez, nik aliatu izan dutzen kantatzea atxunak zuzentzen zula, nire atxunak Facebook zuzentzen zula, nire atxekin kantatu eta gero baita ere berakin ezean, arrebakin bai, eta politxe asko eta lotura asko, hortu asko eramatzen ditu, gauzeko ongi prestatzen egotin maituz, baina oso niretzat biziontan gauz garrantzitsuenetako bat. Azkenen harremanak eta ere bai, ez? Askotan ematen do kanpotik ikusita, ez? Musike gustatzen zaio eta, klaro, musike da gauze bat eta beste gauze bat da, bi musikari elkartzen dienen sortzen den hori, ez? Hombre, bai, dudikabe, gauz honak, azarrek, baita ere, azarrek batekin ere tokatzen da, gainekoan, ez, erokorren oso giro ona izaten da, eta oso gustagarria izaten da. Eta, hemen bukatzeko zerbait esan nahi diozona entzuleri, ikusleri lehitzeko Abesbatzan izanen edo zure izanen? Begira, benetan gauze bat, eta azkeneko ladan ikusteuna da, legunen batek esaten zeien, nolabaiteko lehitzeko Jaiki Abesbatzak badaukela, herrin nolabaiteko arrakasta bat eta badula erakartasun bat, eta kakotxartan jarri, eta prestigio bat ezena, ez da? Eta hori, gustagarria da entzutea,
entzun ikusleri, eta eskertu jenderi, guk gauzik jendula, netzat adibidez esaten dut, batentzat kontzertu batera edo emanaldi batera edo egizkizun baten itxen duzola kantan bat eta jendek eskertzen dizuenen, da emozionatu inoz. Horrekin ja, esatzen duzu, jazta, merezio la pena, ez? Hor txingatik bakarran norbait emozionatu alizatea kanta batekin, objektibo Oso zongi, eskerrik asko. Ez horregatik, eta, jendea, bai, beste gaut bat esango lukena da, jenderi animatzea, ez bildurtzeko kantan, denak behar dugula prozeso bat ikasteko, hori hola da, eta behin ikasita, plazer bat. Ni horretzen naiz, azkeneko alditako sartu zen batek esan zen, bihatzekit kanta hau eta, disfrutatzen hasteko, 2 urte pasako zu, bai, pasako zazki 2 urte, egokitu arte, ikusi arte zer dekoru bat, barrena sartu arte, kantak ikasi, akoplatzea batekin, bestekin, guain sobekin berdi ez dakitzen, baina merezi dula, bai, eta jende gaztea bultzatu dut. Oso nire bentxetiken gonbidapena herriko eta ingurutako gazte guztiri hurbiltzeko eta azkenen abesten ikasteko eskola bat da, ez? Bai, hori, eta guk oso guztua ingo dugun gauze bat zen. Oso zongi, eskerrik asko. Zuen. Oso zongi. Bikain! Bueno. Zongi. Bai, bezkoan garizketak jaten diola, hainitzen nik urrengo baldera pentsatzen da, erantzuten zinun aurrengo baldera bitarten da, bai. Sei, ez? Entzako kriston, azkenen... Bai, batzutan igual, batzutan entrevistek, batzutan hobea da. Esaten joan da, askoz txukuneko bilditzen da, askoz politego entzulentzako eta bestela da betiki galdera ez da izeta, oso politika. Grabatu ezkizat bi plano. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.